Eusko ikaskuntza, jakitez. Los vascos, su lengua a través de la historia. Izenburu hori duen liburua Mamiz eta Azalez liburu ederra da. Didaktikak behar dituen doainak hortxe baitauzka. Irakatsi eta aldi berean gustu eman. Liburu ilustratua da, irudiz ongi ornitua, eta koloretan eta laukiak dituena, izan ere divulgazioari begira einiko lana da. Aldez aurretik ikerlana, azterlana eta biltzelana izan duena. Hizkuntzaren historia, hizkuntza horren jabeen historia eginez, euskaldunena, euskal jendearena. Izen horretxekin hain zuzen, euskal jendea izenarekin orain dela 2 urte euskaraz atera zen liburua da, orain gaztelerazko edizioan, Los Vascos, su lengua a través de la historia. Pamela Etxeak egin du honako honen edizioa aurrekoan egin bezala, udalbide finantziatua, diasporari begira batez ere. Euskal Herritik kanpo bizi diren euskal jende harentzat, baina zalantzarik ez hemen bizi diren asko eta askorentzat ere probetxugarri. Gaztelerazko bertsioa ateratzen den liburuekin, gertatzen zaiguna honako honetan ere, aurrez egindako euskarazkoa ispiluan bestaldean agertzen zaigula. Beraz gaurko gure kultur arloan euskal jendea, orain gaztelerazko bertsioan, Vascos, su lengua a través de la historia. Kultur arloa Euskal Herria irratian kulturgintzaren aldizkaria dugu, eusko ikaskuntzarekin elkarlanean egina. Eusko ikaskuntza erakunde urtetsua, 80. urteurrena ospatzen ari da, kulturaren ikerlana eta divulgazioa eginez. Divulgazioa zabalkundea horixe xamarrek zaintzen duen lanaren arloa eta hildoa. Ikerlariak baditugu, ugari xamar nahi baldin bada, ezagutzaren biltzaileak, baina gero hori edatzeko eta gizarteratzeko unean motzago ibiltzen gara, nola ezagutarazi, aspertu gabe interesa sortuz. Lehenagotik ere xamarri ibilia da, antzeko lanetan, eta hortaz gogoratzekoa esate baterako horipean liburua, fama handikoa, zabalkunde handikoa. Pello Eltzaburu Pamela argitaletxekoak egindu xamarren aurkezpena. Gaur egungo divulgatzailerik, euskal kulturaren divulgatzailerik haundienetarikoa da, eta ez da hori datuetan oinarritzen da, ez momentu honetan bere horipean argitalpena euskaraz 10.000 aletik gora, 15.000 inguru edo saldu zen, euskal kulturari ikuspegi orokor hori hain originala izan zen bere garaian, eta oraindik ere egunero handik eta hemen eskatzen dikutena, horipean liburuak izan ditu 3 itzulpenak gaztelerara, frantsesera eta ingelesera. Gazteleraz 3. argitalpena kalean dago, frantsesez 2. argitalpena eta ingeleseko lehen argitalpena agortzear dago. Beraz horrek erakusten du egilearen maila, ezta. Pauso bat haratago, xamarrek aurkeztu zigun beste proiektu hau, euskara jendea. Hau da, berak hobeto azalduko digu, baina da euskararen historia eta euskaldunen historia. Euskaraz nik uste dut ongi azaltzen dela euskara jende, gure hizkuntzaren historia, gure historiaren hizkuntza. Ibilbide bat lehen aurrekoan bezala, erabat originala, ikuspegi bat non laguntzen dio irakurleari euskararen historia eta garapena jarraitzea, eta baita ere euskaldunen historiakin batea lotuta, ez. Bernardo Atxaga bere garaian eta oso ongi definitu zuen liburua
hain, pentsatzen dut, hain interesgarria ze berak idatzitakoa euskara jendea argitaratu zenean, ze testu hori bera gaztelera sartu dugu gaztelerazko bersio horretan, nik uste ongi defenditzen duela nola liburua. Nora zeintzui zuzendua dago, dudarik gabe, eta hori lehen eskerrak eman dugu, liburu etzen posible izango, behintzat baldintza hauetan udalbide laguntzari gabe, baina euskal kulturataz interesaturi dagoen edonorentzat. Nondik hasi? Gure herri bertatik hasi, dudarik gabe, erdaldun mundua, zoritxarrez gure herrian gehiengo bada, eta jende hoiei zuzendua dago liburua. Baita kanpotarrei hurbiltzen direnak euskara eta euskal kulturara, euskaldunei beti gure eta gure herrietaz hitz egiten ari garenean, egiten diguten lehen, bigarren edo gehien jota hirugarren galdera da euskarari buruzkoa. Euskara zer da, nondi sortu zen, zein da zertan da, galdera horiek, beti euskaldunak beti, gure herritaz, gure kulturetaz interesaturik egon diren edonorentzat interesgarria eta jakina azkenik eta euskal diasporari zuzendua. Eta lehen Bizentek azaldu du arrazoia, hain zuzen ere liburu hau aurkeztua izango da datorren apirilaren 25-26an, ez zehaztu gabe dago, baina Buenos Airesko nazioarteko liburu azokan aurkeztuko da, han FEBA, Argentinako Euskal Etxeen Federakundeak bere gain hartu du, eta hango programa ofizialetan aurkeztuko du, eta hortik espero dezagun Latinoamerikar osoan ibilbide luze bat izatea. Geure kultura arloaren ale honetan Xamarren liburuaren edizio berria ezagutzen ari gara. Euskal jendea orain gazteleraz atera da, Vascos su lengua a través de la historia izenarekin. Hortaz aditu dezagun zer dioen batez ere, Xamarrek azalduko diguna nola egina eta antolatua dagoen lana, zein ikuspegitik eta zein helbururekin, Xamar. Ohiko historia bat egin beharrean, nondik norakoak edo gertaera historikoak, pentsatzen nuen izigarri interesgarri izan zitekela hildo hori eramatea, baina paraleloki liburuak dituen beste 3 hildo, alegia gertaera historikoak alde batetik, baina gertaera historiko horiek zer eragina zuten euskal komunitatean, euskarazko komunitatean, bai kulturaldetik, bai hizkuntzaren aldetik. Paraleloki doa ere biztan da historiaren, hizkuntz komunitatearen historia soziala. Orain euskaltzaindiak gogotik hartu duen gai bat. Bide nabar erranik, proiektu bat baitu horren barnean, ez? Alegia, euskal komunitatearen historia nolako izan da soziolingüistikoki historietan zehar, mendetan zehar. Eta hor paraleloki historian badoa lekukotasunez betetako hildo bat, zen funtsean gauza bat baitanik kontatzea, 16. mendean galipentzun egiten zen euskaraz. Baldin eta ezagutzen baldin badu, ezagutzen dugun bezala, garaiko galipentzuar batek errana, aizu herri hontako hizkuntza euskara da, kasik nahiago dut berari lekukotasuna utzi nik kontatzea baino, ez? Hori da liburaren 3. hildoa, liburu osoan zehar paraleloki doan hildo bat, lekukotasunak. Garaiko jendeak errandakoak, kontatutakoak, ikusitakoak. Beste hildo gehiago daude, bada garaian ere idatzitakoak, garaiko idazkiak daude, lekukotasunak beste gisa batez emanak, kultur maila batekoek emandako lekukotasunak, eta gero beti iruditu zitzean kurioso eta bitxia liburak duen beste hildo bada, bidaiariek hemen barna ikusitakoak kontatzen zutena. Orduan, mendetan mende, hemendik barna pasatutako bidaiariek aski objektiboak ez baitzuten printzipioz aurre iritzirik, ez? Ikusten zutena kontatzen dute. Eta hoi gauziak
benetan diseinu aldetik eskerrak eman behar dizkiot Txema Aranezi, hemen dagoena, oso zaila baitzen lau hildo horiek eramatea diseinu batean, ez? Eta uste aski lortuta dagoela da, ez? Horre guztien pentsatzen dut, baina, ni egilea bain naiz, zerran behar dut. Libura berezi egiten dutela, ez? Alegia, zen da, historia, baina da, kulturaren historia, hizkuntzaren historia, eta euskal komunitatearen historia ere. Momentuan, momentu oro. Eta sorpresak hartzen dira, zen funtsean, adibidez gaur egun pentsatzen dugu, administrazioak euskaratzea zezaia den, edo nola funtzionatzen duen horrek, eta hori Nafarroan funtzionatu du mendetan. Zen gehiengo euskalduna zelarik, bide nabar erranik rebindika dezagun hitza, baskongado, paperetan agertzen den bezala, administrazioa, Nafar administrazioa egokituta zegoen lebakar zen herriari aurre egiteko. Eta moldatuta zegoen hortarako. Hori guztia, pentsatzen dut, jakingarri zenla, Peio Garrandon bezala, ez bakarri diaspora, oso interesgarri baita diasporak badu jakin nahia, baina tamalez, gure herriaren egoera dela eta bertako gehiengoak ere ez du ezagutzen, nolakoa den bere herriaren historia, are gutxiago hizkuntzaren ingurukoa manditua denean, ez da euskaldunek ere, eta hori da pixka bat, ikerketa handia egiten da herri honetan, baina ikerketa hori divulgatu egin behar da. Eta hori saiatu gara egiten, ez? Divulgazio mailako gauza bat, testo laburrak, ilustratuak, eta sobera literatura zentzu estrikto gabe. Iruñeko euskal olerki gintza, autoreak, gazteak gehienak, Alexander Tapia Perurena, Nabareriako euskal olerkaria, hoien notizi liburu batean bilduta. Maite Lakar aditu dugu azken minututan, aurretik Iñaki Azkona. Horixe izan dugu gaurko geure kulturgintzaren aldizkari honetako gaia, euskal olerkigintza Iruñan. Kulturarloa Euskal Herria irratian egin dugu, eusko ikaskuntzarekin batera kulturaren zabalkundea eginez. Herrien joan etorria nola izan diren beti badago ideia bat absurdo dena, ezagutzen lehen baduzu herriaren historia, eta da isolamenduarena. Eta dugu problema bat, hizkuntza euskara, linguistikoki hizkuntza isolatua da, lehenengo bitxikeria. Eta bigarrena da, iraun egin duela bizirik Europako txoko hontan, historia horretik orain arte. Bigarren bitxikeria. Hori orain arte esplikatu da, herri isolatua da. Herri basa, isolatua, konkistatu gabekoa. Azken hau, azki duzue berriro ikustea, hau hartzeko desente konkistatua dagola, eta egon dela, eta aspaldidanik. Lehenengo gauza, beraz nola esplikatzen da herri honen iraupena. Eta honen iraupenan ikuste dela, beti jakin izan duela, holaxe definitzen baitu bere burua, euskararen herria bezala. Euskal herria da, hizkuntzaren herria. Hori garbi izanik, datozela erromatarrak, gaskoiak, arabeak, barbaroak eta gainerako barbaroak guk atxikituko diogula hizkuntzari, ez? Hori da pixka bat historia. Adibide gisa ikusten dugu gaskoi presentzia importante izan dela ere Euskal Herrian, Iruñan gaude, auzo bat bazuten ere. Ikusten alditugu nola gaskoieratik hitzak pasatu diren euskarara, ez? Tistet, txistera bihurtu da, edo aiza, gaskonekoa da aize, euskaraz, edo karkular, gaskoneraz da karkulatu, edo olako mila gauza. Parasol deitzen dute euritakoa, gaskoieraz, parasola da euskaraz, izten da, ez? Baina hori, mota hortako hizkuntz eraginaz gain, ni biziki interesgarri egiten zaizkik, interesgarria baino unkigarriak egiten zaizkik garaiko herritarrei entzutea nola ziren kexu hizkuntzaren egoerarekin, ez? Eta gauza bada guk esatea oso hotza da, ez?
Irunberrin 17. mendean euskaraz mintzo zen. Osonki. Baina entzuten dugunean, zen funtsean egoera hori guztiak auzi anitz sortu zituzten, apesar dalduna zelakos, edo notario, dolakoak, ez? Entzutea lekukotasunak, hori, esan ez, la lengua vascongada es la natural del Lumbier, y así tiene por muy cierto, bertako batek esaten duena, cirujano Juan de Ozkoide, que de 4 partes de vecinos que hay, las 3 y más son puros vascongados, alegia elebakarrak. 1627 Ilunberrin, ez? Eta gero beste lekuko badago, eta esaten du, la lengua natural de esta villa desde sus principios fue y es la vascongada, y en ella visto y se ve serían los naturales de ellas y los que en ella nacen y continúan con esta lengua vascongada. Eta gero somatzen dionik, lekukotasunen alako aserre bat, zenberak erraten du, y esto es tan llano y público y notorio que no sabe este testigo quién pueda ir en contra esto en la dicha villa. Tipo dago genios, aitortu beharra du Ilunberriko hizkuntza dela euskara. Beraz, bertakoei hitza ematea izugarri unkigarra egiten eta deigarria hurbilago egiten duen gauza bat, historiak en ustez. Hori ikusten dugu toki askotan edo agoitzen 1787an maixoak zituen problema dire orain gaur egun euskal maixoek dituztenak berberak. Alegia, berak erakusten zuen erdara eskolan eta aurrek ez zuten ikasten. Gehiago dena, aurrek Ilunberritik etorrita garai hortan euskaraz ikasten zuten karrikan. Eta berak kexu da zen, bere helburu pedagogikoak ez zituen oso ongi lortzen. Gaur egun gertatzen diren gauza batzuk. Eta hori ikusten dugu adibidez nola apez bat izendatu zuten herrirako erdalduna zena eta sortu zen auzia, erranez nola behar zuela izan euskalduna. Eta erdaldun printzipio horrek erraten du, behar bazik edo euskaraz. Orduan, pasatu arazi egiten diote azterketak bat Iruñan, doia pasatzen du, eta ematen dute 3 hilabete mintza praktika egiteko. Alegia, de eredua, perfilak, administrazioen exigenziak hortzeuden, ez? Kurioso da esatea ikustea, nola ebaztu zuten gaia, ez? Que para el ejercicio de la cura de almas en la villa de hoy es preciso requisito que el que haya de obtenerlo esté instruido en el idioma vascongado y en su consecuencia mandamos a don dicho Francisco Antonio de Rocafort que dentro de 8 días comparezca a ser examinado en aquel idioma ante los examinadores. 8 días. Nor, que también gauzeak, en 8 días. Azterketa ondoren, paperek esaten dute, lo aprueban por ahora en dicho idioma vascongado, encargándole que diariamente, en cuanto se le proporcione, hable y haga curso hasta facilitarse para hablarlo con toda expedición. Es decir, mintza praktika zegoen doidoia. Lekukotasuna guztiak garaikoak dira, ez dira guk asmatutakoak, ez? Eta ja ikusten dugunean Artaxoa, Artajona handago, askotan pensatzen da, Artaxoan euskara galdu zen erdi aroan edo aspaldiko denboretan. Eta ikusten dugu 1780an, kasik hemenetzik, 20. mendean sartzen, ikusten da nola sekretario bat hila zen eta eskatu zuten udalbatzak, udalak eskatu zuen izendapen berri bat. Eta bazuten kandidato, Rafael de Ororbia. Eta nahi zuten kandidato hori izendatu izan zeren, el enunciado Ororbia, natural de esta referida villa, posee la lengua vascongada, que es la que comúnmente se usa en la misma. 1780an, Artaxoako udalak eskatzen du bertako sekretario bat izendatzea euskalduna delakoz eta herriko hizkuntza erabiltzen duelakoz. Historikoki 1780 da gaur goizean, ez atzo. Gaur goizean, ez? Eta holaxe dago liburua lekukotasunez beteta, pentsatzen baitut polita zela askotan erraten dena, ez?
herriari hitza ematea. Haiek konta esatela nundik norakoa izan den gure euskararen komunitatearen ibilbidea. Eta bigarrena da, uste duguna, baina kontzienteago izan da herri hau, hizkuntza komunitatea itxikitzeko. Hain zuzen, biztan da, erraten dena. Hortan oinarritzen da hizkuntz komunitatea izendatzeko, eta hori garbi izanik, isolamendua ez da existitu sekolan, ez da posible isolamendu kulturala izatea Europako autopista hontan, nunbait hor uharte galdu batean Pazifiko erdian, tan ere ez, dakigun bezala, ez da gertatu. Eta orain arte, sobera ez bazaigu kontatu ere, herri honek zituen tresnak, edo izan ditu tresnak, euskaldun atxikitzeko. Besteak beste, dena dakigula, uste izateko tentaldi okerraren sendabidea da, liburu hau. Baskos, su lengua a través de la historia, edo horren aurreko euskarazko eta jatorrizko bertsioa euskal jendea. Izan ere, ugari baitago eta arras interesgarri ezagutzeko daukaguna, eta liburu honek horren jakin bidean jartzen gaitu. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugu kultur arloa, euskal kulturaren irrati aldizkaria hemen Euskal Herria irratian. Eusko ikaskuntza, jakitez.